2020ko urte arraro honek zerbait erakutsi badigu, lan baldintzei dagokionean ematen hasiak diren aldaketa sakonak dira. Nagusiki, kapitalismo digital gisara ezagutzen den mundu horrekiko ematen ari diren aldaketa batzuk edo kolpatzen ari diren egoera batzuk bizitzen hasiak gara. Telefono mugikorraren erabilgarritasuna, ordenagailuak, etxetik lan egitea, Zoomak eta abar luze bat beste eskenatoki batzuk zabaltzen ari ditu. Euskal Herritik zer gertatzen ari den aztertzeko garaia da, horri dagokionean. Nagusiki, komunitate gisara alternatibak hausnartzen hasi gaitezen eta kapitalismo digital eta kapitalismo emozional horren arteko nahasketa arraro horien aurrean herri gisara posizionatu gaitezen. Horri begira erantzuteko asmoz sortzen den proposamena da honakoa.